Eroskin beti uste izan dugu denda, elikadura egokia eta kontsumo arduratsuagoa sustatzeko leku ezin hobea dela. Gaur uste hau, zu bezalako 5.000 kontsumitzaileren baino gehiagoren iritziari esker berritu dugu, eta jarraitu beharreko bidea markatzen diguten 10 konpromisoetan bildu dugu. Elikadura segurtasunarekin inplikatzen gara. Elikadura orekatua sustatzen dugu. Haur obesitatea saihesteko ezten dugu. Elikadura premia zehatzei aurre egiten diegu. Kontsumo arduratsuagoaren alde egiten dugu. Bertoko produktuak bultzatu eta oraindik gehiago eskaintzen ditugu. Ondo jateko aukera ematen dugu prezio onean. Argitasunez eta gardentasunez jarduten dugu egiten dugu norotan. Gure langileak zaintzen ditugu. Eta bizi estilo osasuntsuagoa sustatzen dugu kalitatezko informazioarekin. Betidanik eta betirako benetan zuretzat garrantzitsua den horretan aurrera egiten dugu. Betidanik eta betirako iraunkortasun eta osasunarekiko konprometituta. Eroski zurekin.